'Cause I've got nothing on but the radio, and I've got nothing on for tonight. I've got nothing on but the radio, and my heart playing the song that you like. You with me tonight. Arratsaldeon, ze pasada, ze jendetza. 13 pertsona. La Super Bowl. Eskerrik asko guztioi etortzeagatik gure zuzeneko saiora. Eskerrik asko ez itxaroteagatik 3 egun hau entzuteko Spotifyen, eta gaur etorri izanagaitik. Oso importantea gure. Eta sarrera ordaintzeagatik, txalo bero batzuentzat. Bai. Amatxo maitia, ze polita den areto hau. Ez nazen tiro hain elegante nire bizitza osoan, bira lanparatxuak eta... Nahi bozutu irakurri podcast bitartian, dakatzute lanparak. Falta zeigurro jo martini bateo zerbait. Nik hartu ditut pare bat. Ja, baina eski guen bakari bai dugu ura. Ja, markarik gabeko ura. Markarik gabeko ura. Ez ezaguna. Oso ongi. Eskerrik asko antzarki eskola. Bueno, ongi etorriak norbaitek entzundu inoiz flop kultura. Ni Dios. Que va... Triunfazo. Bueno, malo sea, no, gure lankideak. Triunfazo. Inork ez du entzun flop kultura. Como huele aquí a basura. Vale. Denok zaete berriak. Eta erabaki duzu etortzea, Hori bai dela aliade izatea. Hau egingo dugu, 40 minutu. Izugarri, eskerrik asko. Bueno, begira, guazten gara flop kulturako kapitulu guztiak berdin dela aktualitatea buruz hitz egiten. Bai. Egungo berriak, azken asteetan gertatu diren gertaerak komentatzen ditugu. Gertakizunak komentatzen ditugu. Eta gaurkoan, zu komentatuko dituzu? Ni daukot gauza pare bat esateko gaur gertatu dienak, baina bata da podcastarekiko importantia, así que igual zeuei esjatzue importa. Baina bueno, oso ondo pasatuko dugu. Podcastian daramatzagu hainbat denbora erabiltzen soinu efektu zoragarri panel hau. Eskerrik asko. Eta asko erabiltzen dugun bat da Carlos Arguiñanoren edit bat esaten duena. Como huele aquí a basura. Eta, hau, super erabilgarria da. Eta konturatu naiz horrelako beste mordo bat daudela. Eta nahi nuen akreditatu kontu bat dela DVAN, D-V-A-N, eta nahi nuen esan gaur aurkitu dudala beste edit bat Arguiñanorena jartzeko gure programetan. Eta da hau. Todo mi nabo. Hau jendia egiten ari da, artea oraindik sustatzen da gaztediaren artean, bale? Bai. Eta badaukagu. Honekin jarraituz, aurkitu dut beste gauza bat interneten dela, programanetan jakiten ez badezute ere, LGBT komunidadearen errealitatea azaltzen dugu gertutik. Bai. Nik oso gustoko daukat vanguardian egotea. Horregatik gaur daukot jantzita peluka bat. Eta agertu zait TikToken bueltaka pertsona zoragarri hau bere esperientziaren inguruan hitz egiten, eta nahi nuen partekatu zeuekin. Eta dio horrela, ai ama que me peleo. Crossdresser. A ver, Chicas, así es. Ahora soy crossdresser. Entzut duzu? Ez. Ai, eske gaizki entzuten da. Bueno, da pertsona zoragarri bat super guapa esanez, orain bere bizitzan aurrera izan behar dela crossdresser. Bale. Crossdresser ofizial. Eta beste soinu efektu oso polit bat iruditzen zitzaidan. Erabaki oso ona da beti crossdresser bat izatea. Horixe da, peluka. Horregatik. Azkenengo berri bat daukat. Egon naz... Espero hobea izatea. Nada. Vale. Egon naz Spotify begiratzen. Eta sartu naiz estatistiketan. Flop kultura saioak ditu 5 izar, eta badakitu zenbat pertsonak baloratu gaituzten momentu berezi hontan. Zenbat? 69. Eskerrik asko gure fan guztiei valorazio hau emateagatik, oso importantea da guretzat. Begiratu nituen hainbat podcast, kompetentzia, euskal esenako eta panoramako podcastak, eta bastante ondo goiaz. Bai. Eta ez dakit esan neiken, baino podcast oso handi batek zitsungu baino review gutxiago, txabal. Todas las mariconadas. Ez dakit den espektadore gehiago ditugulako, edo gure espektadoriak interneten gehiago sartuta daudelako. Izan daiteke. Gure target audientza hori da. Target audientza. Gaur etorri da gure publiko objektiboa. Mila esker zeuen horizonte gustatiboak zabaltzeagatik. Bai, gogoratu behar dugu ere gaur saio berezia denez. Bai. Gure podcasta nominatuta egon zela Rax sarietan. Wow. Ez genuen irabazi, baina nominatutak egon ginen. Igual horrek eman dizkigu review gehiago.
Ba ez dakit. Izan Izan daiteke. daiteke. Igual rak sarien fandom jarraitzaileek badago. bozkatu digute. Asuntua da, hauek zirela nire berri guztiak. Sorprendente. Sorprendente, total. Bai. Ba, ni badut gaurko berri bat ere, Aha. ze gaur da egun tristea, Itxoin, musika tristia daukot? bilatu. Bai, badaukot. Itxoin, Hau oso ongi doia. Konta iguzu. Gaur egun tristea da. Bai, Gaur nazio artean luto eguna da. bai. Gaur aitaren eguna da. Gaur aitaren eguna da. Queer komunitatean eguneko 80%ak ez dauka aita, edo ez dauka aita presenterik, Egia da. eta beraz gaur ez dugu ezer ospatzen. Da San Jose. Eta nor da hori? Pues Joseren bat ezagutzen Egia da, badezute. Egia da. Joserik badugu hemendik? Joseren bat. Jose, ez dugu Jose bat ere? Aitarik badugu hemen. Ala, badugu sugardadi bat. Nor da? Ahora se esconde. Claro, es que esaten badute hasi bidietanak diru eske. Izango da diskreto XL. Beira. Bueno, hau izan da gure aktualidadearen sekzioa. Bai. Aitaren eguna ospatu arrazorik badezute, eta bestela, ez, familia azken finean konstrukto sozial bada eta berdin zaigu. Eta bestela etorri flop kultura ikustea. Hori Edo jarraitu streaming bidez. Kristoneko Badugu plana. inor streaming bidez jarraitzen, Igor. Ziberespazioan, Bi! Juan Cruz, kaixo! Bat da Juan Cruz eta bestia da Igor. Juan Cruz da gure jefea. Egongo da etxetik hau ikusten. Eta klar, bestea da Igor, hor dagoela. Egongo da etxetik hau ikusten, se van a ir a la puta calle. Bueno, Baizan daiteke. gaur- Egongo dugu ja pasua. Gaur itzugarrizko selekzio, Bai. selekto bat ekarri dugu zeuen kulturaren zentzu oso elebatu eta sofistikatua gustua emateko. Eta lehenengo gonbidatua, emango diogu pasu oraintxe bertan, mesedez eman txalo bero bat. Aiert Alberdirentzat. Gaizki aurkeztu dugu, Dugu flop. E beija tua boca, Mr. Gay nos momentos passados. Hartu eserlekua, mesedez. Kaixo, Arratsaldeon. Egunon, eguerdion, Egunon. edo arratsaldeon. Ez dakigu jendeak noiz entzungo duen hau, baina publikoarentzat arratsaldeon. Aiert Alberdi, zer moduz? Ondo, pozik, hemen Ondo, egotiaren izan, bai. goxo. Bai. Ze marabila. Gure publikoko zen batek ezagutzen du Aiert Alberdi? Oin esan niri. Bueno, flop kultura baino gehiago. Ja, bez! Zuzare sugar daddiarena, ze ongi eraman bigarain gaur maitea. Ai, ama. Beraz bere fanak bazarete, ezta? A ber, mesedez, dirudi gaudela... Bega, beritzengo dugu galdera, Beraz, bere fanak bazarete, ezta? Hor Oso dago. ongi. Bueno, Aiert, gaur eserizara erdian, baina normalean gure podcastan jendea esertzen dugu edo alderdi arroxan, edo alderdi beltzan. Eta galtu nahi zugu zu, non eseriko zinateke? Alderdi arroxan, edo alderdi beltzan? Erantzun. Nik uste baltzian, beti he sido más de... Bai, de... Itunagoa. Bai, bueno, o sea, verdaderamente es, pero coloría me gusta más. Ja. Misteriotsuagoa, Ez, tampoco. tristeagoa. Ez. Orduan pura estetika. Bai. Guai. Hombre, kolore oso politxa da, jendiak esaten dago Bai. argaldu egiten dauela. Eta eramaten baduzu kresta hori eta new rock batzuk, uste dut, alderdi beltza aukeratu behar dela. Es mi rollo, bai. Hori da. Jabez. Zeure nortasuna eta arte zoragarria aipatzera pasatu baino lehenago, egin nahi dut segmentu bat. Ze ikusten dezutenez, pelukeriaren oso fana naiz. Eta ikusi dudan krestaik guapuena daukatzu, baino, kompetizio gabe, En plan, Eskerrik asko. zaila da mantentzea. Ez, laka sekadora eta aita punki bat. Aita ninguran gabeit, pues aita punki bat. Beira, zorionak aierten aitxa punkiaren zat. Amatxo maitia. Nora zure aita? Osea, punki bat. Eta... Baina musikaria da, edo ez? Hori asmatu dut. Ai, asmatu dut. Ez, baina da oso salia bai. Ah, bale. Osea, beti uki dau como musikiakin oso harreman, ez du ba. Osa, punka eramaten dau barrutik. Bueno, eta kanpotik, osea, tampoco... No, baina, esan en plan, se le musika, ve, musika ez dau eiten, esan nahi dut. Ez. Musika gozatu egiten dau. Hori da. Zure musika gozatzen dau? Hostiai, igual. Bai, ez, beha dau en todos los lados, oin. Ah, bale. Bueno,
Ja. No su rollo, no? Baina, bueno. Bueno, vale. Baina krestia bai da zurdoio eta izugarria da. Bai, beha mozten. Ah, bai? Horregatik txiki-txikiatik. Osea, da mi uniko peinau, eukidotena bizitzan. Que fuerte. Igual zara ezagutzen duan lehenengo queer pertsona beraitarekin erlazio polita daukana. Bai. Oie, nire itxan majoa da. Erlazio ona igual ez. Ja. Baina majoa bada, saiatzen da. Orduan, Konta iguzu Aiert, Alberdi, nor zara, zer egiten duzu? Hau da, no, oso ETB-ko galdera bat, en plan, konta iguzu, nor da Aiert, Alberdi? noiz jaiotzen da Aiert Alberdi? Pues, ez dakit, 19 urteakot, 2005. Me cago en Zenbat Dios. kolageno. Me cago en Dios. Eta hemen tiesas, sekas, dugu ezer. Horrela. Eta hori, oñatikin nator berez, bueno, oin Bilbon bizi naiz ikasketatik eta bar, eta musika, bueno, sortzaile moura edo ez dakit. Musikaria, abeslaria. Bai, Eta bueno, oso, na? orokorrean, bai, ez dakit, beti eukidot como sorkuntzakin harreman bat, Beira. eta orduan, pues, hori kendot, bai. Zer ikasten duzu? Zientzia politikoak eta soziologia. Betea, tomar Zatia. por saco, vale. Hau da behar dugun etorkizuna. Ja. Ze uste dozu Krestadun queer pertsonak politika ikasten? Ze uste dozu daukala irtera hobe bat, musikak edo zientzia politikoek? Claro. Duro. Ja bez. Galdetu behar nuen, enek izan oinati arda zinela. Bai. Batetik 10-era, zenbat txiste jasan dituzu zure lehengo zuen inguruan? Egunean bat minimo eta beste bat izaten da... Gaur da, osea, gaurkoa da hau. Galdera bai. hau egitea, ja. Bai, eta beste izaten da... Aier, tioit, eta holako mobidak. Joderi! Jendiak benetan listo ja oso bajoa dauka. Aiert da izen biologiko ofiziala? Edo da Bai, izen artistiko bai. bat? Aiert, oso izen polit bat da. Oso, nola esaten da? Familia punki batek jarriko lukeen izen bat, baten jat, super berezixa, super politxa. Bai. Ama. Musika, orduan egiten Bai. duzu. Ze musika mota egiten duzu, konta iguzu? Jo, ez dakit, osea, ez dut... Kostau gixat como kategorizaikian, ez oso salia, pero... Esan honeke orokorrian bai ikindotela musika... Osea, ikindot musika helburu politiko garbisekin. Bai. Eta orduan, osea, hori da, como... nere hildo nagusisa gero estetika eta soinua, osea estetika urot esan bai dela sorkuntzan parte, baina beti mantentzen da mamina edo hori dela esan honekin. Ez que niri me flipa, ze karo, zuk uste duzu Aiert, eta, karo, estetika honekin dirudien plan, no seke, no? Ja. Eta gero, azten da besten plan, eta den plan, oh girl! Que, por cierto, spoiler, gero entzungo dugu Aiert zuzenean abesten, etxalo bera bat. Wow! Hemen dugu seta. Todo Baina, bueno, minabo. Ya está, es que pulso nahi nahan, zer, hauts, izotza apurtu behar dugu, ematen dezute todo izatela, nola esaten da, euskaraldira, edo lako Ja. zer. Gaude hemen tontuan egiten gure lagunarekin esanatokian eta izugarri ongi pasatuko dugu. Zein da zure Pokemon gogokoena? Ostras. Amalas. Nere gusta izaten bat, eusela rollo zazpi. O lako zehose. Zazpi? Tipo como... Ibi, ditxu, Hori, tipo agua, tal, danak. Vale. Bai. Ikusten hau izan Neri leke... urekoa. Hasiera bat. Baina esan diazu lehen, zarela fana, Pokemonena... Eta Wingsena. Eta Wings. Bisexuala. Literal. Solo verdades, bai. Fana baldin bazara de Pokemon eta Wings, zara bisexuala. Bisexualitatearen identitatea. Badauko Wings fanik hemendik, edo Pokemon fanik, edo zaete denak igual. Ez, Claro, es alguien que- de verano azul tenemos fans hoy. Hortziok! Ikaragarri. Ei, Gabitz, belaunaldia ustura atrabesatzen gaurkoan flop Hori da. kulturan, bale? Eta oso ondo pasatuko dugu. Hori da, lehen zen marrazki bizi duen ikusten. Heidi, no? Igual ikusten zen. Heidi bai. ikusten zenuten? Maia, erletxua, zeo-zeolako, alfalfa. Bai, ez? Bai. Betizu kluba ja ez, edo bai. Ikusi zenuten Betizu kluba? Eta hori, beste norabidean bebai aplikatzen da. Zuk ikusi zenuen Betizu kluba? Esa honek ez ez. Ez. Ez que nire betizu klubeko txartela iguan zan 0,0000000 amalau. Anda. Osa, ni justo hor ninguen klubeko txartelian, baina, klar, gero pasau zan. Karo Ja, eta karo. oin ze izango da, miluze. Guazten, Gisa da, bueno, guazten izan, orain gazteek, ja, ez dakit.
Ja bez. Bueno, eske oraingo aurrekiak guazen ikusten dute, karo, gutxikiten ikusten genuen betizun, zer ikusten genuen betizun, Shin-chan, no seke. Bai, Shin-chan, Doraemon. Hori ikusten zen. En plan, ez dakizegatik, baina ETB-en zeon como otaku bat direkzioan, eta resultzion como amazazpi gauza japoni arte. Doremi. Bai. Gero, Doremi, Artxiki. hori bai. Karo, guk hori ikusten Artxiki izan mojoi bat. Zu bai zarela mojoi bat. Nire asko usta izaten, Un Neri popular ere. opinion, Artxiki izan mojoi bat. Hemen Baina- badau norbait igual bere seme edo alabeakin ikusi behar izan duela Artxiki asko sentitzen dut. Da gauza somnifero bat. Ja. Baina, karo, gaurko gazteek, osea, aurrek, zen nibelen guzina da, aur txiki bat, eta hori ikusten Bai. du, guazen. Queda en plan, esta selia con esta, Ja. jartzen dizkio adarrak beste honekin, gero hau Bestia. dagoen koma, Bai. hau dago kartzelan. Bueno, nik hori ikusten goen kale eren eramat txikin igual, trastornada. Goenkale esan superkulebroia be, bai. Goenkale. Zuzinen, itxoin. Ez que beste egunean giunden lagun baten etxean, eta ointxe bertan inbitut galdera bat, bale? Porque gomidatu azale. Baina lagunan ama, hasi zan ikusten telebistan kulebroi bat. Kulebroi bat como de antena nova edo lako zehose. Eta zan nik txikitan ikusten nagoen kulebroi. Dame txokolate. Zan gata salvaje. Ah? Zuk ikusi dituzu kulebroiak inoiz? Ezagonek ez. Ez, uste dutela Jokia aburrida, ez. queer aurtzaroaren como oso gauza. Nik nire mamakin ikusten dituen eta negara iten neban, en plan jende honeaz. Nik Eta handikan jarratze dute. Nik ere. Igual zen gure garaiko queer pertsonena. Igual eski gaur egun ja, baituzte beste gauzak eskuragarri. Interneta, no seke. Gu ez bagenu ikusten telebista gure amatxirekin zegin bar genuen. Lagunekin atera kalera? Imaginate. Ze lagunekin, marikoitz. Amatxo maiti. Orduan, Haurtzaroari buruz hitz egiten. Bai. Eskenik hau kuriositate daukat. Nola hasi zinen musikaren munduan? Osa, zuzabitz erantzun bat ditxo hien, ez? Bai. Pensaba. Beste lan nik aldutuko dizut, baina. Esan zuko, eto. Aiert, Alberdi, zure izena bilatzen dugunean, agertzen zegoeleneko gauza da, zu La Voz Kids-en egon zinela. Así de duro. Bai. Ja, bez. Nola tan iritsi zinen La Voz Kids era? Osa, ni hori galdeketago gaur, baina, pues amairu, a ber, eski amairu urten ukan, umean nintzen. Amairu? Amairu. Osa, eren egun. Bueno. Osa, pandemia baino leheno, baino ya está. Bai. No, es que... Ara, nizte txikiago zinela. Ez, amairu. Eta hori, ez dakit, izan zen, como ikusi neben, osa, primia behaldin ostan castinga, ez dakit ze, osa, rollo papel bat, en plan de broma tal, eta esanen, bueno, pues guazen, ez? Hostia, es que jodi. Es que ni bestot, osa, no entiendo. Oso bat garua da, timelineak konparatzia, ze gaude momentu baten non... zu gaztia zare, gu teorikoki bebai gaztia gara, bale? Baina ni ninguenian TFG-a egiten, zuziunden espazio fiziko berdin baten Risto Mejide eta Edurnerekin. Oso gauza jodido bat da. Egon zinen, zeu bilatu dau berak, baina nik ez dakit, ze faser arte heldu zinen, eta zinen telebistan? Bai. Osa, bataiatara arte honitz. Osa, a ber, ese be, que dure, pues literalmente bisaio, pero bai, honitzen Vanessa Martinen ekipuan. Oh, wow. Ah, Eta osea, Pastora Soler, Join, la de Quédate Ja. conmigo. No, ni nahi do jakin hasieratik, ze abestin zinen? Bueno, es que, o sea, lo Rolling hice Deli- bien, o sea, canta un erabaki no cantar ya como hablar de Amaral, orduan, bueno, Ze kantau zinen, barkatu? cómo hablar, Amaralena, Si cada parte de mi mente es tuya. Hori. Nora eman zan buelta? Vanessa Martín. Bakarrik? Bai. Ah, bale, orduan ez da polemika askoik. Risto Eman Mejide izango dago basan la buelta... Ya, Risto Mejide eta Edurne te lo has Está buena sacado, voz. vamos. Pentsatu neban Got Talent zela, eske de hecho nire urrengo galdera izan bizan nork eman zutzen botoia. Eta Baina, nortza, claro. Rosario zegoen? Bai, Rosario, David Bisbal, Melendi. Eta etzen buelte Ya ves. homofobos. Es, No o sea, tienes un color de voz. Lolita bai, Baina uste mazau, Ez hori, Familia pero osua. de asistenta, no de, ¿cómo se dice? Co-coach o hori. Vale. Ja ves, Vanessa Martinen ekipuan. Bai. Eta claro, gero... Amairutekin, eta zuk nola eraman zenuen hori? Pues sin más, ¿no? O sea, está aquí. Oye, gero urrengo Es gune- la peló. urrengo gunean institutoan. Enitzen sale, está. Ez? O sea, es... O sea, no sé. Amairu urtekin Vanessa Martinen ekipuan kresta honekin. Bai, bueno, aprot. Potolua nukan, baina bai. Bai. De hecho, bueno, o sea... me fetichizaron por todos los lados nere uliatik eta Ja. nere estuatik. La única pregunta zan... Deklarazioak esklusiba. Se me cae el mundo, ez, baina... bai. O sea, fue... O sea, ni behikus nuen hor, como...
telebistaz ezan, tal... Bueno, a ber, 13 urte nukan, oza, ondiak divertik enitzen, Ja bez, baina gutxienez kendu zinuen en plan tontak eixa erditik oso azkar, zeia hain gazte ikustia en plan, baina hau dena da pantomima. Jende guzti honek nahi dauen hain da dokumental bat, esan. Konta iguzu, ze moduz den oinatikoa izatea. Bai, aprox. Baina, bueno, gero, oza, ez dakit, me parece como buena anécdota, ez? Bai. Hombre, izugarria behiran un zazen. Historia da. O sea, echa gustaen entrevistaro, ¿es? O sea, para todos los periodistas igual como Ja. cada vez, es bakoitzean igual, pues tampoco Ja. me cunde, baina bestela ondo. O sea, Orduan aldatuko gau gaia. ze? Orduan aldatuko dugu gaia. Bai. Vale, venga. Perfecto. Duela gutxi diska berri bat atera duzu. Hori da. Nola hitzen da? Somateka. Somateka. Zergatik izen hori? Es que da de pedante, bueno... Me encanta. Ya ves. Sin más, gauzia da teorialari feminista filosofo bat, Polbe Preciado deiketan dana, eta da bere kontzeptu bat, eta gura dago esan berez, como zela sortzen ditugun gure defensarako armak, edo gure zela sortzen duen gure babeslekua eta bar, erasotzen gaitun material igual horretatik, ez? Porque ez daku beste nundik heldu. Ordan, como disoziazio horren inguruan ikin dago berba, eta hori islatzen da nik ustot, baita... Osa, izan da puzka bat inkonstienteki, osa, niretako zan bilduma bat, biltzen ebena, simplemente, pues, nere lehen kantak edo sortzaile moura musikan, eta gero konturatu nintzen, justo disoziazio, disforia hori konstante hori, eta disforia guretesan kontraesan hori, zala, pues, diskorruan konstante buena bat. Ez be, lehen ezauzunakin bebai, pues, ahotzakin zela kantakin duten eta bar, oza, nik inoiz ez dut kantau konstienteki hola, oza, txikillatik hasi nintzen hola, baina horrek etxokentzen bere politikotasunetik, eta gero konturatu nintzen horrek be baukala, oza, itzulpen sonoro hori, basala emaitza beste gauza batzuna bebai. Si lo digo, dilo. No, barkatu, nengoen hau preparatzen. Iruditu gat, bastante esplikazio on bat, zebatzutan galdetzen proiektu baten inguruan norbetxetan, en plan, bai, neban. Nola esan duzu dela hitza, berdiro, be? Somateka. Somateka. Ez que hemen dago, nire nintzen bilatzen, Ja, hemen daukagu. Proiektu zoragarri bat. Hemen dago insinun kolaborazio hau La Furiarekin, edo Ez, ni? Olat Salvadorrekin. Olat Salvadorrekin Salvadorrekin insinun bat. Olat Salvadorrekin entrevista egin genuen, eta berak kontatu zigun abestini buruz, konta guztu ere autodefentsa abestiari buruz, dela temazo bat. Ja, bez. Pues, da autodefentsa oiu bat ez be autodefentsara dei bat gorputz, zapaldu orok pues, autodefentsarako dei bat, eta bat ez be bueno, bakigu azkenean sortzen duna gero diala poliki pues bere signifikatu bere aldatzen eta bueno, dala azkenean artean arrisku bat hartzen dozuna, eta da nik ustot arteari berezik jauen hori ez, baina gero bat ez be bai konturatu naiz dala agentzia edo gure gorputzen zaurgarrikasunan kontrako oiu bat bai, hau da defendileko eta aktuaileko dei bat kintzara joteko, Hori da. eta gorputz zapaldu baino oskoz gehiago garenan oiu bat edo. Ke grande. Akzion direkta, hori bai dela punka, txabal. Ba, eske, dagin behar duguna. Izugarri. Eske ala da. No. Eske, jendeak hori espero dugu gandik, ez? En plan, Bai, ez erantzutea edo ez egitea edo... edo izatea, nola esaten da, aukera zuri emateko espazio bat, baino beti biktima bezala. Badakitu en plan, nahi dugu erakutsi beste realitate mota bat, porque te va fatal, verdad? Badakitu en plan, etorri zeike kontatzea zeinen miserablesaren diferente izan da. Eta orduan, ematen jat, bai, oso joera zuzena esatia, en plan, horretatik at benetako nortasun baten. Bai, eta arduratik, oza, evidentemente hortikat, oza, oso argi daku garela, pues, klase bat bakarrik zapaldu garelako batzen gaituna, ez? Porque ez dago ezebe esentziala, ez dago ezebe bere izgarrixa bestingatik, baina bai oiukatzia edo puska bat deitia badakula guk be sortze gaitasun bat, ez bakarrik defensa gaitasun bat, eta horretara, oza, ez garela mugatu biharrez, eretara bezik, eta gube
sortu biula, aunque resistentziatik be, sortu gekela, eta resistentzia baino gehiago izan gekenan oiu bat. Bai, noski, eta de hecho, are gehiago esango nuke, historikoki hainbat sormenera bideratutako hainbat departamentu, eraman izan dira, nola esan nik hau modu politu baten, gizartearen margenetan zeuden jendiaren gatik. Badakitu, beti esaten da, adibidez, Rocío Juradoren estilista danak eta konposagaile guztiak eta jende guztiak ziela marikitak. Edo Elizan montatzen zitsunak, como Ama Berginean soinekoak edo tal, marikoiak ziela. Edo, en plan, sormenaren espazioa, historikoki exacerbatuta izan da, hau pixkat zatarra da esatia, baina diskriminauta zazenean, dakotzu zerbait kontatzeko. Badakitu, en plan, borroka honen konsekuentziaz behartzen zaitxu, pentsatzera, zerbait eitxera, garapen bat izatera, zure bizitza erresa bada, besan zike, como la personalidad un zapato. Bai, baina gero askotan gertatzen da, horrekin, jendeak espero duela zure mezua izatea bakarrik borroka, edo zure... Total, bai, hori bai. Eta askotan nire igualtzaio espazio ematen beste gai batzuk lantzeko, pertsona bati, en plan, no? Bai. Horixe bera. Bai, osea, a ber, neri bepetza izate uki bidala, como oso klaru, gu bai gurula, incluso gure kategorian desagerpena, porque horrek esan gura da bila aiogarela elmugarretara, eta horretarako pues, borroka izango dela bide hori, baina aldi berian oso importantia da ez gauztia diskurso soilik resistentetan edo defensibotan, sino ofensibotan, eta ulerketia, pues hori, pues badakula, arriskuak hartu bitula. Ne ustez, arduratik gorputz zapalduk arriskuak hartu bitu, porque arriskuak hartzian dau, artean edertasuna, arriskuan hartzian dau, eske bizitzia hortan datza, sabes? Eta bakarrik arriskuak hartzen eta gorputza jarten lortuku, batetik, bai gu bizikia, bai ausardiaz ikia gauza batzuk, eta askotan ondorixoak egiko hauenak, baina beste askotan emongozkoen aguri bizi esperientzia bat, eta ereikuna gauza batzuk edo senda batzuk, askoz, ez dakit, esanguratsuak izango dira. Ikusten segatxik da nona pedante izatea, albuman izenetik fangare honi arte, da jadigara superintensa eta superpolitxa izan da benetan, txalo bero bat. Bai. Hori da. Todo mi nabo, te quiero. Barkatu, eske jarraitu egiten dau. Hoi, Samaro, eske hori ja... Temporalizatu egin behar dugu. Ja, irrizikloaren amaiera, gaur ez da irririk egongo gehiago ja. Hau da, azkenengo eventu, eskatik asko dutzegatik. Esan behar nuen, aierten errealitate desberdin honen parte bai da, dagoela behartuta autobus bat hartzera. Orduan... Baina bat dugu denbora, orain. Bai, baina inbidu testa. Marikon, amor. Ez dozute ezagutzen, ez dozute ikusten, baina badauko galdera sorta bat gomidatu bakoitza egiteko. Bai, baina zergatik galdera... Eta voluntarioik badaue bai. Zergatik izen guztiak daude minuskulaz? Sin más, toke ematen. Albumenean. Ba, neri todo lo contrario. Bai. Neri, bai, ez dakit, izan zen... Kasualitatez. No, erabaki bat, pero erabaki estetikoa zimaz. Esan eben txikiz, bai. Usadan jat, niri ez. Bai. Ze, oin jende asko egiten dau, maiuskulas dena, adibidez Billie Eilish entzun abesti guztiak guztiz maiuskulas. Lunch. Bai. Sorry. Ba, beira. Ez que igual da susarelako txiki haua eta bera da altu haua. Izan daiteke... Eta zabitzate sobrekompensatzen letretan. Ikusizu ez ze altua den. Bai. Bueno, baina plataforma. Sí, bueno, plataforma. Gero jarriko nahiz den mikroren ondoan. Ja, bez. Horrela. Bestela gero, Tuli jeitxiko da. Tuli non dago? Gure soinu teknikaria, Tuli, oberena! Soinu teknikaria jeitxiko da, ikusiko duzu ez zein altua dena aiert. Eta Igor, zein da zura besti gogokoena? Zein gomendatuko zenioke gure publikoari? Publiko fine, dauko gore elegantia. Zerbait pedantia. Pues, igual gusta izat bastante barne biltzen dauelako apurat soinua, diskoan soinua eta diskoa beha. Igual zuregatik dala gero abestukoten kanta. Osa, dana guzta izate izan, baina zuregatik igual dagoela ondoen islatzen dauna, eta bat ez be, dagoela kormobida bat, dagoena bastante asarren ere buruakin dalatzen ningo denporan, deskubri dutela, osa, konturatu nahizela, sortu dutena poetikoki edo, batzutan ez dutela lortu ulergarri izatea. Orduan, askotan ez dut esaten gabitzen agentzia hau edo hartzaiak dakon interpretaziorako gaitasno ez dutela emun. Orduan,
oin baina bil como kantua bastante direktua sortzen, eta justo kantua guztu dela nahiko zuzena. Osa, lehen te Orduan, pasabas de intensa, eta orain pixka gutxio. Bai, eta me pasaba Ja. un poco de... Metaforak eta alusioak eta Bai, ideiak, eta ez da kontzeptuak. ulerketan, osea, ez da ulerketan atzean nik musika ulerketako, osea, artia ulerketako funtzio politiko hori galtzen dago, eta funtzio, pues bere funtzioa galtzen da orduan, pues hori, oin baina biltzaiaketan, beste modu zuzena baten edo... Osea, eske ustot izalekela zeo ze zuzena eta poetikoa, eta ustot oin manabiela horretan. Eta ustot zuregatik badoiala hortik. Bai, da balantze bat, Bueno, azkenean. gero entzungo dugu, eta ikusiko dugu ea botoia sakatzen dugun, edo ez dugun sakatzen botoia. Horixe bera, Goazen flop kulturako testarekin. izugarri. Ikusiko bazenute, flop kultura jakin zenukete, konbiatu guzti egiten diegula test hau, zuek ere erantzun dezakezue. Zeuen burmuinean. Ze hori da, zuen buruetan. Lehenengo galdera da. Da rollo galdera erantzuna, Bai. Igo pixka bat. Hortxe oso hori. Igual gehiagin. Ja. Venga, erreferente bat. Gata katana. Tremendo. Pop kulturako momentu bat. Jedet esaten, en Melody se puede callar. Lit. O biena, que se calle Melody. Oie, garagardo bat ikusten dut. Nondik ate dauzu? Hemen badago. Que badau taberna, hemen. Badago taberna. Bai, esan dutzu. Eta guzteratik gaude urarekin. Ja bez. Igor. Igor hartu bi Marianito. Bueno, urrengoa, pelikula bat. Buah, ez dakit, bloqueo. Denbora aurrera doa, autobusa. Pues badoa. Winsen baten bat, no, Winsen baten bat. Hola, baten bat eusela hola enkapuchada. Wingsen pelikula. Wings. Wings? Bai. Daukate pelikula? Wingsek dako Bai, pelikula, bai, bai, pelikula, bai, bai, Enek bai. isan. Bai. Ikusten Vale. kultura ikasten dira. Bai. Badakizu zer diren las Wings, que buen ari gara Ni Wings, Dios. Wings, Wings. Año que está aquí se da Como Wings. basura. Todo el podcast. Azkar dira, rollo, ada putonika batzuk. Bai, rollo, institutora doia crop zen top, ada batzuk super magia egiten kunti. dute, bai. Transformatu egiten dira. Eta magia egiten dabe. tipo. Hori. Dituzte trantsizio batzuk super guai, rollo musikarekin, eta enchantix eta no seke. Eta ateratzen zaizkie galak, bueno da, super kunti. Bai. Bilatu etxean, Wings. Eta gero bilatu zer den kunti. Disko bat. Itxoin markatu, Kunti esan, bueno, pentsatu disko bat. Kunti esan duzula, Joder. badakizu... Badakizu idatzi dugula pertsona bat dabilela doktorado bat egiten. Euskaraz? Doktoretza bat egiten. Eta ari dela gure podcasta aztertzen. Eta ari da rollo, queer, hiztegia, modernitatea, no seke aztertzen. Gara ratas de laboratorio. Ja bez. Zuek Ratas ezakitute tiesas. zer den kunti, baina badau munduan doktore bat gure iritzia entzun nahi duena. Badakiena zer den kunti. Horixe bera. Jarri ezagun, diska bat. Nara Sarasotzaiana. Oh, bale, ez dut entzun. Nik ez dut. Baina diskazo. Baina bai. Entzun duzue? Obiena, musu bat hemendik. Entzun duzue, hemendik, ez? Gora, Sara. Paparopus. Hori bera. Telesail bat. No vale Wings. Buah, urte misaten ez da izatik el Conquist. Dejo ondeia la, Xavier. Sentitzen dut, baina bueno. Tremendo. Ongi dago. El Conquist ikusten duzue? Ole, Oso txalo ongi bero ze- bat gure publikoaren zat. Boikot, ez da falta ditu. Venga, gorrotatzen duzu norbait. Igual hemen musika más intensa, no? Bale. Buah, Venga, zela berriz da, hau, errepikatuko zela dut, errepikatuko da, dut, itxoin, Gorrotatzen duzu norbait. Zela da, hau, dakona hola... Hostia, juntzekoa, Miriam, zela da Nogueras, o como es esa? Miren Nogales, ez? Miren Nogales! No, Miriam... Bakitza zein eri bien. Badakizu norbaitek, nik ez dakit. Bueno, insoportable. Insoportable. Miriam, zer? Aizki gatu Ez nahi dakit, dut. bakitza Miriam zein Nogueras, bai, dakona, bai, bai. bai. Zer egiten du? Pero zela da. Zer egiten... Pues, da una pedante insoportable, o sea, bueno, aparte Vale. de facha, pero... Ah, Vale. Esan duzu juntzekoa. Bai, es que yo... Vale, pero es que vale, está ahí- vale. Pero Miriam da, esan honekin. No, baina, uste no, osea, egiten Miriam dugu galdera Nogueras, o haude... así, no? Bai, behitu. Miriam Obiena, Nogueras. ikusten bai, Publikoan hemen pertsona bai bakar irakurri batek publikoa. ezagutzen du. Nor da? Ez que egiten dugu beti galdera hau, eta jendia beti den plan, ai, ez dakitzu. Baina, osea, fansare, partido politiko figura konkretu batera. No, Ole, pero es que benetan ole, persona hori Obiena. berezik insoportabilidad da, o sea, rollo... Vale.
Bale. Bai. Hobiena. bilatuko dugu. Urrengo galdera. Norekin egingo zenuke kolaborazio bat? Sarakin, Sara Zuzerekin. Oso ongi. Norekin, aloro, Bai. Norekin ez zenuke egingo kolaboraziorik. Hau oso saio da niretan. A ver, itxoine pentsaen abi. Bai, porque musika oso motza da, Berriro jarri bidez. Osea, orokorrian, ez? Bai. Rosalía King, que es rentista. Rosalía King, que es rentista, izugarria. Fuerte. Bueno, Never see me again. bada, gauzak diren bezala. Ai, Eta gainera ez da amatxo maitea. bakarra. Errentista. Gero eta artista gehiago dira, zaku hortan daudenak. Bai. Konta iguzu, Daniel, nor hasi zen rentismoan? Nire etorri nahi zona, hitz egitera arteari buruz, ez nire aberastasunari buruz. Vale, hori beste. Ez, baina kontatu, nor hasi zen? Beti kontatzen duzu? Setentismoa. Rosalía Tres Mamis? Ez, Jeffree Star. Ai, letxez, bale, barkatu. Non da musika didaktiko bat, hau adibidez. Jeffree Star oso artista famatu bat da, eta behin esan zuen bideo batean, zeiten zuen makillajea tipua, eta orduan galdetu zutien, oi, eta makillajeak galtzen badau daukon tiroia, zein bizutal, eta entrevistan tipuak erantzun zuen, ditut erosita 67 etxe, esto da dinero solo. Eta entrevista hau super virala izan zen, eta nidauko teoria hemendik urten zela rentismoaren izugarrizko booma. Eta behin, parentesi didaktiko honen ostean, jarraituko dugu. Azkeneko galdera. Norekin egingo zenuke borroka la velada del año? Ez dauk musika. A ver, gure publikoak ezagutzen duzu zer den la velada del año? Bai, hasta aquí llegamos. Qué modernas, tías, bauze TikToka. Wow. Izugarri. Rollo izan daiteke amalas, edo ez. Izan daiteke rollo... Kirola. Kirol bat da. Norekin egingo zenuke Boxeoa da, boxeoa kirol bat da, ez? O estoy yo loca. Naiz ez bitarra, pero hasta aquí llego. Las dos, bai. Joder, ez dakit. Igual... Buah, te lo juro que tengo a la Miriam aquí, Tengo a la Miriam que no se me escapa. Es que no. Ba, Miriam izan daiteke. Bai. Esto te samia revisen a por sí. Altua da. Porque bat esta altua. Bueno, nik uste ez. Baina, Bueno, el ego lo tiene por el cielo, baina. Ordua. Baina. Wow. Ba, listo? Ba, Madonnaren Bukatu da abesti folkultura honekin. kontesta, flipatu duzu, ezta? Eskerrik asko etortzeagatik, kristoneko joia bat zara. Jarraituko dugu beste gonbidatu bat, daki no se ni Dios. Erantzun dituzue galderak zuen buruetan. Bai, gero igual norbait igoko dugu, testa erantzuteko. Zela pelau, bete behar dugu denbora. Ongo gara hemen lau ordutxo dena da, El sugar daddy, el discreto, non dago? Bueno, ba, iritsi da momentua, hartu zure lekua, mesedez, Bai. iritsi zure momentua. Mila esker Aier gurekin izateagatik. Kriston artista Aier, Aier Alberdi. Entzun bere musika. Hau ez da. Bitartean guk denbora egingo dugu. Bai, Eta ja prestaudenean abisatu. Ba, egon nintzen beste unean, bai. dute supermerkatu bat, saltze dutela aubergina txinatarrak. Anda. Una movida tremenda, salsa soja pizkatekin. Basaz? Bai. Zuekin guztiokin, Aiert Alberdi. Mindu gabe esan nahi dizut barnetik nor zaren ikusten zaizurrunetik Biura horrekin betean ezberdin begirada guztiak atzetik ez dakit nola egin izan ezin dabil York ez diteu nola egin irakatsi Ikasgelako neskengatik auzoko atxoen gatik
herriko atxilotuaren gatik, hizkuntza baten gatik, guzti horren gatik gaur naiz zure gatik, naiz. Hemen nindeu boro bierdian zuek zutik, geldirik begira beti, berdin izutziko diozue, horrela begiratzeari, naiz baina nekatzen hasian nork, moztuko dit gaur garrasia inoiz, ezin goduzu isilaratzu, herri baten abestia. Ikasgelako neskengatik, auzoko atxoen gatik, herriko atxilotuaren gatik, hizkuntza baten gatik, guzti horren gatik gaur naiz zure gatik. Banai. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zuri Aier eskerrik Talberdi. asko. Ikusi duzu ze artista den, esan dizuegu, baino badena jarraitzera Spotifyen, Bai. kariño. Programa hau asko sobea izan da zuregatik. Eta orain ja, bada momentua kariño autobusa jongo zaizu, Ja. beraz mila esker azkeneko aldiz, Hori da. txalo bero bat berarentzat berriz ere. Bai. Jarraituko dugu programarekin, eta antzerki eskolan gaudenez egingo dugu denok antzerki kolektibo bat, como que hemen ez dabil ezer gertatzen, bale? Osa, jarraituko dugu programarekin, eta gutxi gehiago. Nahi dut egin segmentu txiki bat gure urdengo gonbidatua ongietorria eman baino lehenago, Bale. dela gertatu zait gauza bat. Andala, Egon nintzen Bilbon, ze ez dakit notatzen den, baina ni humorista naiz, ya lo siento. Eta egon nintzen Bilbon show bat egiten, eta showaren amaieran etorri izan niregana gizon bat, baina gizon bat 50 urteun gizon bat nire target audience. Hori da gure gonbidatua. Bai, hori da nire, eta gaur hemen daukau. No, baina esan zidan kristoneko merla bateaz. Ezin zaefa nire lagunak esan bitzu zerbait, nila korriketan beste alderantz. Eta zidan, no nire laguna etorri da eskelotxa emote jako, baina etorri bida benetan. Eta etorri izan beste gizon, zoragarri bat, hau lotxatiagoa, eta ez egon hain tostauta. Eta esan zoztan, jo, eske egunero entzutet zeuen programa lanera kotxera bidean. Oh, wow. Eta esan zoztan lagun tostauak, aipatu izute podcastian, porque soy Odean, nabil aipatzen podcastian, eta esan otzan, zein da zure izena? Eta zuztan, no, izena ez dut esan behar, zani, bueno, barduan, aipatzea saia, ze aipatu nahike, eta lagunak zauzta, este es el jefe de los ascensores de Orona. Anda. Orduan, hemendik musu handi bat al jefe de los ascensores de Orona. Txalo bero bat. Igo gaioa behar dugunean deituko dugu. Horixe da. Eta behin hau erditxik enduta. Galdera bat okatik publikoarentzat. Ah, venga. Badakizuen orden gonbidatua. Ze, klaro, jendonek ez badu flop kultura jarraitzen, Instagramen eta ez gaitu jarraituko ere. Orduan, badakizu, ze kartelan ez dago jarritan norden gonbidatua, badakizue? Bai. Ah, bueno, egin duzu etxeko lana. Vale. Orduan, kendukoet musika misteriotxua. Wikipedia una algo, no, bilatu duzu, en plan, a donde voy? Eazte erengo dudan. Bueno, gonbidatuko dugu rengo... A ver, Aier. Bai, egingo dugu berriro ere interpretazio kolektibo bat. Ale, agur Zuri, Aier maitia, agur. maite zaitugu. Eta mesedez, jarraitu txalo honekin eta sardadilla kalabazan Aitziber Garmendia. Estar nos teus braços, Mr. Gay, e beijar-te o labor.
Mr. Gay nos momentos passados. Mr. Gay. Ez doteinean beste lan de sonidista en mi vida. Ja, gaur Dena zuk zaude. egiten ez hortik. Dena egiten dut nik segura Flipatzen zubeira. egiten. Hemen dugu Tuli tomándose un café. hor Ja, dira. bez. Atxaldeon, Eta Igor denoi. hor. Oye, por cierto, dugu hemen Igor, claro, eske, hauek ez dira gure podcastaren entzuleak, baina Qué guetik vergüenza. batzen dugu Igor. Ba, hemen dugu el famoso Igor. Txalo bat Igorretzat. Pixka bat, ironia krudel bat. Mundu osua desiatzen noiz Igor ezagutuko eta justo ezagutu duzu zeuek que os importa un bledo. Bueno, Baina, eta nahi guazen gure gonbidatuarekin. Bai, Eh, kaixo. Kaixo. Nik ez Ze dizut, ondo? nik ez dizut eskatu nahi jertxeak, entzeko baina txutun momenturen batean kamiseta erakutsi behar dugula, Bai, da, noski, bantxe konti. bertan. Ekarri dugu. Beira, gaina, galdetzen badiazu erroxa edo beltza, ba gaur roxa. Gaur roxak erabikusten nuke? Ni beti naiz egunaren arabera, ze beti ez Ja. nago igual, batzutan beltz eta beste batzutan roxa. Gaur pixka roxa nago. Gaur bizka roxa. Bai. Beira. Oso ongi. Txalo Eta bat kamisetan roxarentzat. ekarri du bollera viva. Beira. Mr. Gay quer estar nos meus braços. Product placement. Beijar tua boca. El lobby gay hemen eserita. Hau bai esan dauela, bueno, voy a mirar a dónde voy. Eta jantzi egin da akorde. Ez, banekin oran etorren gaina, oain dela ez asko, elkarri ikusi genuen guk. Bai, egia da, eta hartu esan nintzun nion, "Buah, uletik asko da esan, gustatzen etorri zait." bizare programa. Nik esan nion, pila bat gustatzen zait zuen podcasta. Ba, ordun etorri behar zara, eta hemen nago. Oh, wow. Bai, Bai, Olat bai. Salvadorren kapitulua izan zen gure lotura gunea. Bai, Zeinazun etorri justu denok zinela. esaten ari zineten, altas kapazidades zinetela. Bai. Bai. Eta Zuere orduan, bazara? ni etorri naiz maia jistera pixka. Ah, bueno. Hortarako Bajas bat dugu capacidades. Igor, lasai. Bai. Bajas capacidades kolektiboaren Apa Igor, ni errepresentazioa. zurekin. Bai. Aitziber Garmendia, nik zerbait aitortu behar dizut. Bai, esan. Nik ez zintuan asko ezagutzen. Bale. Ni bakizu zarela Baina hori ez rollo- da txarra. Ja, baina nire apuro ematen dit. Bale. Ze ni bakizu zarela Euskal Herrian rollo top. Bueno, zenek esaten du hori. Pues mundu guztia, cariño. Si zaude, Bueno. zubai zaudela leku guztietan. Baina hori ez da orain, beti ona. Mundu ze sentian, bueno, Aitziber Garmendia da lo más, Aitziber Garmendia da nire idoloa, no sé qué, eta ni en plan. Nire idoloa. Baina zer egiten du Aitziber Garmendia? Zer nik ez dut zergatik, baina ez dut ezer ikusi. Ordan esan nuen, bigatuko dut Aitziber Garmendia. Bai. Eta resulta, que ikusi zaitut leku batean, Bai. probablemente zure lan ikusteko lekurik okerrena dela 8 apellidos vascos. Hori ez. La hemos liado. Bai. Antzerkira etzea jun, Oraindik ez? ba, 20 urte Bakarrik- daramatzat eszenarioetan. Ja, baina nik 20 urte ditut, orduan. Bai. Horregatik bizitza oso auki dezunera antzeslanen bat ikusteko. Ba, ez, eta barak... Horrengorako esango Bai. izun du nago. Hau eta kultura berri. podcast bat da. Ziur baiet. Bai, nik uste Egia baietz. da, nik antzerki oso gutxi kontsumitzen dudala, Bai. aitortu behar dut. Hau kultura Ez zergatik, podcast bat da, baina- ez da antzerkia da, 8 apellidos baskos, gure fokua, bale, gure. Bai, hortaz hitzen nahi dezu, ez? No, nipa, ez Es que da da musu momen- beharrik, da momen- benetan. Nik bai, nik gero galderen bat badukaz, en plan, nola? Baina, bueno, konta iguzu, ze igual hemendik ere norbaitek ez daitu ezagutzen. Igual ez bakarra, segurazki. Zein da Aitziber Aitziber Garmendia, Mendizabal, bigarren abizena esatea gustatzait beti. Beira. Amen izenean. Aitziber Garmendia Mendizabal, ez dut esango aktorea danik, porque ez dakizatik beti hasten gean gure lanbidearekin, gure burua definitzerako garaian. Badan neska bat oso ameslaria, ikeregarria ameslaria, frustraziorako kapazidade txikia duena, eta ikasketa hortan dabilena, duela 42 urte jaio zen neska bat. Hori esan binizun, ze frustraziorako metxa motza ukitzi... Bueno, bai, horrein egin parentesi bat gure baizu. Nik zuek eran dituzuen hitzen erdik ez nezkin zertzian, osea, juindiz, Whitney Houston. ni idea, ni Heidi ikusten nun, eta asko jota Doraemon, eta nola esan ez dute betizu zan zuen Betizu garaian. kluba? Ni naiz Superbat klubaren garaikoa. Ostrai, Ojo. ez daukot Wow. ideipez. Hemen Hor baten badau bat igual, superbaten bai. bat. Apa, Ai, Superbat! ama! Euskal Herriako atxozarrak. A ver. Amatxo maitea. Eta arro gaude. Bai, arro egoteko Berrogeita modukoa. bi? 42, bai, duela 42 urte Pero si, jaioa. hau ez da pelota egiteagatik, baina dirudizu 20 en plan, Eskerrik asko. Ja, bez, ja irabazi. super gazte, que fuerte, me acabo de quedar tiesa Sánchez. Dejo un día la Xavier. Bai, bai. Orduan lan asko egin duzu ja. Lan asko, horregatik. 20 esan urte? dizut, Zu jaio Bai. zinenean ni ja lanean nebilen. Nera mari izan diot, ama gaur dator podcastara Aitziber Garmendia eta randat. Nik hori ezagutzen dut ez dakit, nondik una serie Martin. Bai. Eta ni plan, Martinen wow. hasi nintzen, bai. Zer da Martin? Martin izan zen ETV bateko telesail bat,
2003an hasi ginen grabatzen. Zu zer urtetan jaiotakoa zea? 87. Ba, Gezurra 6 zan. urte nituen. 2003an hasi ginen grabatzen eta 7 denboraldi iraun genituen. Gaur egun pentsatu ezin daiteken zerbait. Ja, total, gure telebistan. Ez basarek goazan. Bai, claro, eske Yeah. oso zaila da hor mantentzea. Gurasotzat nituen gaina justu nere bi erreferente handi, Elena Irureta eta Jose Ramon Soroiz, eta izan zen eretzako sekulako eskola, batez ere eskola. Zenbat urte zenituen? 18 hasi ginenean. Osea, ja supergazte hasi zinen. Bai, eta horren ves. aurretik antzerkian hasita nengoen, antzerkigintza profesionalean esan nahi dut. Eta Martin izan zen lehenengo esperientzia telebistan edo nola baita esateko. Ostra, ba, aktoria sarela esatia igual hasieran ez, baino esan bieko zuz, esare, en plan, ezagutzen dudan pertsonaik como modu konstanteenean egin duela aktore egintza. Zorionez. No, bai, Ez en da plan, erresa, hori izan binozu, Bai. normalian daude bi kasu, edo arte dramatikoa ikasi, eta egin lan makauto baten, Bai. edo, eta de repente serie baten atera, badakitzu, en plan, tontak eixak Bai. eitiagatik hemenetan, orduan, ikastia eta zeuretaz lan egitea hainbeste denbora, kristoneko meritua da, egia esan. Bai, osea, esan nahi dut, zorionez lana eukidet urte hauetan, eta lanik gabeko denboraldiak ere egon dira, eta beste lan batzuetan aitu barri izan du naiz. De hecho, nik arte estenikoak ikasi nituen, baina zuzenbidea ere, orduan. Ah, por si osea, acaso. Izan naiz, Baina nondik ateratzen du bi jendeak bide denbora? zabaldik euki ditu pertsona bat, baina gero sekulan ez dut lan nahi abokatu bezala adibidez. Baina izan Vale. zaitezke abokatua, momentu hontan. Zein fiatuko da nitaz momentu Bueno, honetan? Hombre, ba, ni Osea, justo eske- daukat movida esan bat nahi dut- pendiente. Rollo, ofizialki, bai. Ofizialki bai. Bai. Wow. Osea, que behar badugu igogailu bat, edo abokatu bat, Deitu beste Horixe da. baitugu norbaitik. kontaktoak. Flop kultura utilidade podcast Orona bat eta da. Itziber Garmendia. Ba, galdetu behar nizun, esan dozun gauzatako, esan dozu ametxena eta gero fango nazorra. Baina esan dozu daukotzula ametxa motz bat frustrazinorako. Oso motxa. Eta artesanikoetan, tia. Bai, Ja. claro, ba, Pues hortan fatal. gabe. Orduan, Bai. zenbat denbora, zure bizitzaren ze euneko pasadezu frustrauta. Egia esan oso gutxi, osea. Ba, jo, hemen ez da enkajatzen logikak. Bai, a ber, frustraziorako metxa oso motxa daukat, baina ikasten dezu lanbide hau oso ziklikoa dela. Eta orduan ziklo horien barruan, ziklo batzu daudela oso onak eta oso emankorrak, eta beste ziklo batzuk oso sekoak. Eta ziklo seko horietan, ba, igual jarri behar dezu nire ama garbitzailea da, eta nire amarekin askotan gazteagoan nintzenean, beak ja bere enpresa zeukanean, berekin juten nintzen garbitzera. Eta nire frustrazioa irenstea askotan gehiago kostatzen zitzaidan besteen begiradapean jartzen nintzenean. Osea, gogoratzen naiz behin portal bat fregatzen nahi nintzela eta emakume bat atea zen, ja ordurako Martin egin da neon, Eta emakumeak, telebistan ez aldalanik, eta ni, ez, horreatik nago hemen zure portala garbitzen. Esan bitzazun, Bai. hau da el metodo Stanislavski, bada? Exactamente, hain naiz personaje bat Bai. prestatzen, bai. Baina egia da, niri horrek adibidez kriston beldurra ematen dit. Ze, da rollo, igual ez da inbeste zu nola sentitzen zaren, que ere izan daiteke, da rollo jendearen begirada eta komentario Bai. horiek en plan de, ai, pobrecita. en Claro. plan, ez Con lo dauka maja lan, que era. Es que Hori egiten batzutan- zenuen, Gure frustrazioak baino boteretsuagoak dira bestek gure gain dituzten espektatibak eta gu horren jabe egiten geanean, hori ja da tirania bat kristona zure buruarekiko, claro. Ja, bez. Orduan hortik ihes egitea nahi zaila egiten zait askotan. Ni badakitu ze pentsatzen dudan asko, esan dozuna, hemen daude igoerak eta jaitsierak, eta batzutan jaitsiera etortzen ikusten da. Ez da, Bai. gauetik goizera ja en plan, egon minaz denboraldi bat, jaten igual toki xumeagotan, edo Bai. igual jaten nire etxe putean. Bai. Orduan, pentsatzen dut beti, egon bida egun bat, eta ez dakigu noiz, baino geroz eta geratuago ematen daudela, egon bida egun bat non atmosfera arnazezina izango den. Oh, wow. Orduan, gora eta bera, lo que tu quieras, baino hilbigare danak, bastante laster, así que nire berdin jat. Bueno, hain lasterra ez ala. Bueno, menudo ez naz tono- etorri bihar menudo ona tono jarri bajoia duzu. ekartzera, baino. Ez que alde beltzean dago. Ja, jarri en plan, el nabo, ez dakit. Bai. Todo mi nabo. Venga, aurrera, familia. Da, palmas, bai, familia. Oye, barkatu, niri asko erlajatzen duzta pentsatzea. Bueno, Ze bai. jendeak zetuzta, no, zure lana oso inestablea da, eta zuria?
Ja. Ta zuria, Bai. badu jendia ofizina baten, eta bixar bertan despiden procedente a la puta calle. Bai. Orduan? Bueno, eta aldi berean, pentsatzea ere, egunero pertsona berdinak ikusiko dituzula, hemendik 20 urte barru ere, Bai. Bueno, ez dakit, nahi horrek ez nago motibatzen, eta aldiz jakiteak edo pentsatzeak urrengo urtean ez dakidala ze antzezlanetan egongo naizen, ze jenderekin partekatuko duten oholtza, nahi horrek pixkat pitirri jartzen nau, berotzen nau. Bai. Eske, hau da, ez dut egin behar monogamiarekiko paralela bat, baina pentsatu egin behar dut. Bala duan, mezu hau, zuentzat, agobiatze guztan mordo bat, permanentziaren ideia hori. Bai, niri ere. En plan, jendiak dauko helburu bezala, ejemplo bat, oposaketa bat atera, eta jana hau hemen. Bai. Egonaz, ni bizitzazua hemen, eta jaiki eta etorri ona, inne gauza, eta itzuli etxera. Ez dugura. Bai. Nahi izan, pinpilin pauxo bat esala. Eta horiek zoriontsuak dira, nik lagun asko ditut horrela bizi dianak, eta oso zoriontsu dianak. Bai. Honek, indit belarrira, nik lagun asko ditut homoseksualak dira. Monogamiaren inguruan bai zabititza egiten zu. Bale. Bai. Bueno, nik gatu nahi dizun, hau berriz ere oso ETB galdera bat da, baina Bai. ze nahiago du Aitziber Garmendiak, telebista ala antzerkia? Beti da hirugarren pertsonan. Segun eta ze proiektu dan. Antzerkian proiektu zoragarri bat balima da, eta telebistan erakartzen ez nauen proiektu bat balima da, antzerkia. Eta alderantziz bada, alderantziz. Egia da, antzerkiak ematen didala beti beste zerbait, badauka momentuko bapatekotasun hori, eta horrek asko erakartzen hau, momentuan gertatzen dena hori da ikusiko dena eta geldituko dena, eta jendeak eramango du bere eroimenean edo sensazio horietan. Telebistan hor gelditzen da grabatutakoa. Ondo bali madau, oso ondo, baina ezke bali madau hor da. Irudi baimena firmauta dau, eta hor egongo zare erradepikaketan 15 urte. Galdera bat daukot, entzun nuen behin gauza bat, eta entzun nahi nuen, zera aktore esaera bat, eta orduan ez dakit, baina gelditu zen nire esto. Neot esan askar ados edo ez. Norbaitxak esan zaren behin, pelikulek egingo zautea beratxa, telebistak egingo zaitxu famatua, antzerkiak egingo zaitxu aktore ona. Ados egongo zinateke? Bueno, ados nau, antzerkiak etzaitula aberatxeak ingo. Perfecto. Aktore hona horregatik gaude hemen. Ikusiko du bakoitzak, baina aberasten etzaituen gauza bakarra da antzerkia. Eta hala ere, hor gabiltza, baina... Barrarua ze teknikoki esango nunke berriro ere ez jakintzatik zaiena dela? Ze orsaz? Bai, ojo, ze gero askotan zinemak ere baditu bere zailtasunak. Antzerkian adibidez, denbora eta espazioa guk kontrolatzen dugu. Nik badakit emanaldi bat hasi aurretik ze denbora behar den konzentratzeko, pertsonaia prestatzeko. Badakit behin emanaldi hasitakoan antzezlan horrek ze tempo daraman kontrolatzen dut hori dena. Eta zineman aldiz ez, zineman iristen zea, jende pila badago, argia kolokatu arte, etxoin behar dezu, igual jazaude oso konzentratuta emozioa lortu dezu, baina grabatzen azte zeatenerako, igual pasadia 30 minutu edo gehiago. Orduan, neri kontrol hori ez eukitzeak oso urduri jartzen hau, eta hori zailago egiten zait antzerkia baino. Bale. Daukatu bai, prestauta galdera sortatxo txiki bat diela, galdera oso intenso batzuk, usteot aktore mierdak diela. Usteot antzerkia etxen duen jendia dela oso intensoa. Bai, bagea. Eta galdera batzuk nituen, esan duzu oso pertsona, meslari bat zarela. Nahi duzuz galdetu, zeure barnea, zein da zure bizitzatik daukotzun lehen da biziko oroimena? Lehen da bizikoa? Lehenengoa zaharrena. Baina aktore moduan edo bestela? Ez zure bizitzako lehenengo oroimena. Etxeko sukaldean, enzimeran eserita, nire ama berdura garbitzen ari izan bitartean. Beira? Bai, gainean nintzen, kasi muñeka bat bezala, ez dut eziaten horre hon, da ni horre hoten nintzen. Eta nire ama berdura garbitzen ari zela, lehenengo orimenetako bat hori da. Beira, zule lehenengo rola izan zen, eseri zila horretan. Eseri hor da, egon hor, beira, bai. Hori duen jat, eta gero bai, aktore lanetan beti komentaten gau lagun batek eta biok, xarmak eta biok, antzerkia egiten dauen jendia dauela modu partikular baten burti jota. Partikular osotan dago. Horregatik, baina, en plan, da buru joketa bat. Nik ikusi neike pertsona bat, eta depende nola egiten, zuk antzerkia egitea zu. Zegatik... Baina, ze esango zenuke dela buru joketa hori? Beti daukate, harreman desberdin bat kontakto fizikoarekin, beti daukate. Ez dakit. Adibidez, uste dut beti daukatzute apurtuagoa pertsona medioak baino kontakto fizikoaren barrera. Ja, hori bai. Ai, kaixo, zen modu ez da en plan sobon amalas. Baina uste dut barrera bat dagoela hor sozialki eta apurtuta dagoela. Beste barrera bat apurtuta dagoela da lotxarena.
bueno, Jendia, nik ezagutzen dudan jendia, antzerkiarena da bastante aurrerakoiagoa, adibidez, jo que se, tontakitxa bat baino, pizza bat ordainuko, pizza bat eskatuko, deitxuzuk, badakitzu den plan, ez jako jo, baina ni oso lotxatia naiz adibidez. Bai? Bai, ni hemen nago, ja, holtzan nagolako eta ja beste rol bat hartzen detelako, baina ni eskailerotatik atera naizenean horre xertzeko, super lotxatuta atera naiz. Oh, wow. Bai, osea, ez dakit, badaude momentuk igual. Esango zenuke pertsonai bat egiten ari zarela orain. Igual. Titototin. Eske ni gertzen zait lotxaren honi buruz hitz egiten. Ni asko planteatu dut antzerki gintza egitea, antzerki klaseak jasotzea edo delakoa, baino ezin dut antxietatea ematen dik pensatzea improvisazio klaseak. Ja. En plan, Es que me puede dar algo. Imagina usarela sugandilla bat, edo Hori. lako zehose. Eta batan diote, Oso eta orain intensoa bazara da jendea. jirafa bat. Eta ezen dira, igual ez dakit hori egiten den, baina hori ikusten dugu. Baina, batzutan egiten da, baina nik ere ez dut konektatzen adibidez ariketa klase horrekin, eta ez da ezer gertatzen. Osea, pertsona guztiak ezberdinak gean bezala, aktore guztiak ere ezberdinak gea, eta bakoitzak gauza ezberdinekin konektatzen dugu. Neri esaten badiate, oain imaginatu zehala mono bat Afrikako sabanan, da esatezu, igual ez. Igual bihar etorriko naz, Ba, bai. nahi kostatzen zaidalako, ez naizelako igual hain aktore fisikoa edo ez daukedalako irudimen hori hain garatua. ez dakit. Nor kontau zigun eskin? Ez zuen kontau norbaitek ariketa bat zela, imagina usarela izotz bat, izotz kubo bat. Eta zein zen, urtu. Ez dakit, kontau, hau zuk entzun duzu edo nire bakarrik. Nik ez. Ba, lagun batek edo zez esan sostan zegoela ariketa bat, zela, sare, izotz bat. En plan, kubito de hielo, klonk. Eta, klaro, bera, super sartuta zeon, eta ariketaren funtsa, antza, zen, ez dakit nola hau esan, irakasleak ikusi behar zeban, ezinela tontua. Orduan, ezinun como, osea, san como, ezinun serio hartu behar. Zan como trampa oso arraro bat, porque antzerkiko jendia oso arraroa da. Eta orduan, neska hau egon zan, como 10 minutu horrela geldi, en plan, soy un cubito de hielo, eta ez haueten hartu, rolian. Suspendida. Eres, no piensas, kalera, hemendik. Eta zan como oso gauza Eske arraro urtu bat. behar zen. Hori zen niztez trampa, eh? Bai, igual, bai. Ze izotz bat aldin bazara, urtu behar zara. Baina bihar dut kontekstua non dago kubitua, dau nire frigorifikoan. Zatuan ez da osta. Egia da, egia da. Dau kubata baten barruan, noia Egia da. Aberroan dikan zuek antzerkikoak, baino frikigoak. Deitxu naute ez, baina... no, bestea. Deitxu naute, egiteko... Etorri zan pertsona bat show bat ikustera, eta esan zidan, daukot pentsauta obra hau, eta daukot papera bat zuretzako izango zen ideala, eta esan bakarrik egin neike nire buruana. Bakarrik. Eta esan bai, hori gure otani, bale, orduan fragoa egike. Ze behin, jasunuten, deitu ninduten ere bai, casting batetik, esan ez, oie, etorri zeike eta frogatu gidoia eta no seke fanintzen Donostir arte uri batekin zitala eta sartu nintzen como sotano baten, zabeti diakastinako motokio. Bai, hori egia da. Eta tipo bat, klaro, nik neukan elkarrizketa bat beste pertsonai batekin zela un padre de familia. Eta esan, neska gazte bat, gidoia frogatzen, eta ni janau fuera. Zer ni berakin hitz egiten, den plan, porque mis hijos me han dicho que no me lo trago. Eta gero direktoria hemen, eta kamera bat hemen, eta nire mikro bat daukot. Eta konturatu nintzen, ze, klar, nik indot tontuan kameran aurrean bizitza dauzua, prácticamente. Eta digo, pues ya haré esto. Y grabau neban, eta direktoriak, bueno, hain probau, pixkat modu honet, pixkat como bordeago izan da. Eta grabatzen nuen, eta, no, baino, esan dut zut izateko bordeatu nuen. Ai, nik uste nuen, Yeah. ez daukot nervio hau aktuatzeko. Baina hori gurire gertatzen zaigu, Ja. Askotan ematen digute pauta bat, eta iruditzen zaigu ematen nahi gehala, baina ez da iristen hori. Hobe da sobreaktuatzea. Ez. Antzerkian pixkat bai, ez? Antzerkian A jendea ber, da pixkat. antzerkian egia da, haundiago egin behar dezula dena, ze berdin ikusi behar zaitu, lehenengo filan da honak, edo atzekoan da honak, ez da, telebista eta zinean oso kodigo diferenteak dira. Eta igual bai da hola, igual sobreaktuatuago, baina beti ere antzerkiko parametroen barruan, bueno, ez dakit gero bakutzaren arabera baita ere. Antzerkian oso fuerte zapaltzen da. Beti da, como, sentituan daukat zerbait. zertan. Baina ibiltzen den momentu horotan? Ez dakit, beti entzuten da, como, Baina Vale. igual, nahi adibidez, asko entzuteak horrek oso urduri jartzen hau. Bai. Bai. Osea, que zu Pixkat, suabe. bueno, nik misofonia daukat baita ere, orduan. Oh, wow. Obiena. Bai, No, broma da. bai, Vale. bai, zarata kontuekin oso maniatika naiz. Ordan egin ez dakigu ASMR. Ja, egingo dugu dela. Goa, ez soportatzen. Bai, hori. vale, Osea, jendea interneten jartzen denen, osea, entzuteko nola mastikatzen duen, baina misofonia daukat batez ere mastikatzeko soinuekin, Vale, eta egin behar nuen ez dut irensteko... egingo. Bai, porque beti da, ematen zait como gauza oso intimo bat.
En plan, casi como sexuala. Bai. En plan, zera, agua, en plan, hola. Bai, eske da, bai, dauka. Oso explicitua ematen Bai. jat, nire bai emate uste pixkat patraz. Zuek zizarete Team ASMR edo Team Misofonia? Jende hau da, Team ver el Tour de Francia. Eta lokartu. Osea, Badakizu zer dena ASMR-a bai, ez? bai, norbaitxek bai. Dien mikro Oso oso potente bat duten, zuten jatzu hasta ulia lusatzen. Bai. Asuntua da, honetik kanpo, misofoniaren asuntotik. Antzerkia. Bai, galdera Inoiz egin duzu intentsuekin. lan- Bueno, jarretu. No, pinpon, zu. Pinpon. Bai. Inoiz egin duzu lan antzeslan bat prestatzen, rollo gidoia edo zerbait zuzendaria. Bai, zuzendari bezala, bueno, pieza txikiak zuzendu izan ditut, baina lehenengo aldiz antzezlan oso bat zuzendu nuena, orain dela 2 urtekoa izan zen, kanpora sartzen. Xabin Fernandezek idatzizun funtzio bat, justu bea seropositiboa dela kontatuz eta gai horren inguruan, komediara eraman nahi zuen, orduan nahi ditu zidan wow. zuzentzeko. Eta izan zen erronka berezia. Eskerrak Xabin zegoen bertan, eta Xabin zen gure pixka bat humorearen mugak dastatzeko pasaportea. Bera zen, orduan, lortu genuen komedia bat egitea, gai horrekin, iruditu zitzaidan erronka oso handia eta kriston esperientzia, bai zuzendari bezala eta bai sortzaile bezala, ze ez da beti erresa humorea egitea gai guztiekin, eta lortu genuen. Eta, de hecho, hori eta jakitea, bakoitzak ze mugak dituen, edo noraino egin dezakezun humoreaz, ez da gauza bera, hori adibidez kasu honetan, hori bizten duen pertsona batek egitea, edo beste pertsona batek egizatea. Cuenta esto, que oso divertigarria. Bai, osea, guk antzezlan hortan esaten genituenak, bueno, ni ez dituen esaten, zuzendari bezala negon ez aktore bezala, baina esaten zirenak eta kontatzen zirenak ezingo lirateke kontatu, Xabin bertan egon ez balitz. Ja, Xabinek ari bar dugu podcastara. Oso interesgarria. Goiazia, como lau kapitulo jarraian, kapituloan zehar, esaten, no sekien etorri podcastera. Eta gero birpasatu behar dugu, gero beti daude norek hartzen dugu podcastara. Ja, literal, ikusiko dugu gure podcast propioa. Ni daukot beste galdera sorta bat, baina lehenago nahi dut pixka bat hitz egin, oraintxe bertan sartuta zazen gauzetaz, ze pixka bat motorra saldu bia gau, suposatzen da hau espazio promozional bat ere badela. Zau sartuta baten, korregema si me equivoco, obra bat titulo oso luze batekin. Saiatuko naz esaten, A ver, lortzen badezu, osea, txalo bero. Saiatuko naz esaten. ¿Sabes que las flores de plástico no han vivido nunca, coma, ¿verdad? ¡Ey! Egin ditut etxeko lanak, baina da, ¿nunca han vivido? Nunca han vivido. ¿O no han vivido nunca? Sabes que las flores de plástico nunca han vivido, ¿verdad? Esan de tondo, vale, super de txiripa. Usted, hola dara, usted, honik ere zalantzaiken eta askotan. Euskeraz, badakizu plastikozko loreak inoiz ez direla bizi izan, ezta? Vale. Eta egon gobea gaina gaiarren, ez dakit noiz, baina... Zegoela, beira, ez galdu. Bai, ez galdu gaiarren, ez dakit noiz. Baina hemen ere gora zara holtza hontan, ez? Hemen egon du bai, izan naiz, bai, holtza hontan uste 3 alditan edola egon naizela. Gaina oso kuriosoa da, ze teloia da erdi gardena bezala. Orduan gu hemen gaudenean argia itzalita publikoa ikusten dugu bestaldean, ze hor argia egoten da oraindikan, eta beraiek gu ikusten gaituzte, bueno, silueta moduan, baina ez gaituzte garbi ikusten da. Orain arte ikusieten teloirik bereziena. Pues gure publikoa bezala gu ez gaituzte ikusten. Vale, zongi. Zaude, las flores de plastikon, zaude bebai Jon Plazabalarekin. Arizona, lana. Ez que humore gilere bazara. No, hori zekit hori dene, baina aparte... Intrusismo laboral! Broma da. Hori ere egiten duzu? Bueno, Arizona antzeslana da, vale. Bai, Arizona antzeslana da, gainera oso aktuala, oen dela asko idatzitakoa da, baina Donald Trump boterera itxiden nontan, da bereziki aktuala tamalez. Todo mi nabo! Astelen batean sarrutu zen uste Donald Trump etxe zurira eta boterera, eta ostiral hortan estrenatu genuen guk Arizona antzeslana. Orduan, ez bueno, publizitatea ona. Bai, izugarri, aktualitatea. Oso gara, 2 antzeslanetan zaude lanean. 3. Bai, baina 2 horiek izan dira estrenatu ditu da berriak. Ez 4, barkatu. Bai. 5. Baina bat ja bukatzear. Vale. Nire azkenengo galdera intentsoa testarekin jardaitu baino lehenago, ze dieta laurden ja. Egia da. Beti galdetzen da aktorei zein da zure pertsonai gogokoena, edo zure pertsonai zaiena, edo kariño gehienez gogoratzen duzu. Dauko galdera oso espezifiko bat. De hecho, igual ez dauko zu erantzunik, baina bueno, pasauko gara beste azura. Egon da noizbait pertsonai bat oso gustoko izan desuna, baina ez dozuna lortu benetan barneratu?
Nahi gustauko jaten mordo bat papela boitzia. Ez que pentsatan egonaz. Ni galdu naiz galderan, te dire. Baina... En plan, nahi det izan Heidi, baina ez jaturtetzen. Vale. Ja, ez, egia esan, gero ikusi ditudan lan askotan, izan duet, Jose Polita, ez aukera polita pertsonai hori egin alizatea, baina ez dut bere zolako, ez dut gogoratzen, egia esan. Barduan, urrengo eskaloian, zein dain Josun pertsonai gokuna? Hora izan behar duzu, 8 apellidos vascos. Ez gaina sekuentzi bakarra izan zen horrosak gogoratu ere dezia ia. Gogokoenak antzerkikoak izan dira normalean, erlauntza antzezlanean antzesten nuen pertsonaia adibidez oso divertigarria zen, eta matiz pila bat zituen, modu batera haste zen, da beste modu batera bukatzen zen. Eta telebistan gehien gozatu detena segurenik Gorane pertsonaia da. Dala 5-6 urteko umetxo bat, programaro zuzenean edo bestela esketxak grabatzen ateatzen zena, eta da mundua begiratzeko beste perspektiba bat ematen didan pertsonaia. Terapeutikoa da. Interpretatzen duzu pertsonaia hau dela 5 urtekoa. Bai. Bale. Baina ez da bikoizketa bat, ez ezer. Ni ateatzen nahi pelukakin da uste beltza pintatuta, eta gauzak ezaten. Eta zu badakitzu Aitziberrak ditxula 42 urte. Bai. Eta jendeak... Bai, bida. Bida. Hau da de 42. Mila esker etortzegatik oranek, lujazo. Vale. Hostia, esa habilidadea, Bai. No, es que... Claro, arpeixa badakatzu, horregatik, egiten bat nik 5 urte ditxu dela, pues igual jarri ustia como filtroen bat, baina, bai. Registroa bakatzu. Beira, izu arrei, pasako gare formularixuaz? Vale, ez duguitzek gehiago 8 apellidos vascos orduan. Berak ez dago gura, gaitzu. Goranek dauko iritzirik 8 apellidos vascosen inguruan. Oso no pasatun, baina, izan den bakarrik sekuentzi bat, suposatzen zen Sevillan geundela, baina berez geunden en el centro extremeño de Arrasate. Arrasate, txalo bero bat, que guai! Vale, zinearen magia. Ja, pertsonaia eskudo humano bezala jarritxa erretxa bat. Eta zure pertsonaia andaluza zen? Ez, euskalduna zen, bai. Baina, suposatzen da Sevillan geundela, baina grabatu ben. Centro extremeño de Arrasaten. Zeizugarri. Venga, bagoazen testarekin azkarazkartze, ja, entzun dituzu galderak, beraz, erantzunoiak... berdinak dira netzako. Berdinak dira. Bai. Modu guztia egiten dugu gauza bera da, zu gehiago ezagutzeko. Bale, oso ondo, venga. Venga, prest zaude. Hori ze? Guazan. Erreferente bat. Elena Irureta. Marabella. Ez dut ezagutzen. Ni besta. Ez ezagutzen? Ez. Elena nor? Ni ez ezagutzea pasatzen dut, baina Elena Irureta ez ezagutzea Ola ez da izena, posible. aktoren izenak ezakizkit. Jo, Elena Irureta da Euskal Herriko erreferente nagusienetako bat antzerki gintzan, telebistan. Izan da, emakume bezala umoreari bidea handia zabaldu dion emakume bat. Hostia, batxalo bero bat, Elenarentzat. Os lo juro, gero bilatuko dudala Wikipedian. Jurau, Ez que ze gaztea zeaten, koño. Pop kultura... Aldatu ez musika, ez dakit. A ver. Pop kulturako momentu bat. Vale, oain galdetu behar zut, zer da exactamente pop kultura? Hori batzaren kriterioan usten dugu. Vale, momentu bat aukeratu behar dut, adibidez, pop kultura da momentu hau, ez? Adibidez. Horixe da, bai. Rollo zuri zerbait ikoniko eroizu zaizuna. Zerbait, prentsa lagoxan atera beharko lehikena. Adibidez, Madonak eta Britney Spearsek musua eman zutenean pop kultura da. Oso. Oi, bai, super ona da. De hecho, uste dut zarela, 3. gonbidatua esaten dabela Madonna eta Britney musua. Tremendo. Egia da izan zela momentazo bat. Bueno, es que orain igual elitzateke hain deigarria izango, baina momentu hortan... Momentuan oso deigarria esan. Eta gehien bat denboraren perspektibadekin superbarregarria da, nola mundu osoak extirpatu duen oroimen hortatik Cristina Aguilera. Zeon, hor ondoan, ezin inguratzen ez da. Cristina Aguilera ondoan zegoen, eta Madonak eta Cristina Aguilerak ere musu bat eman zuten, baina inor ez da gogoratzen. Ze kamara aldatu zuten, ni oso Britney Spears zalea izan naiz beti, hau da nere guilty pleasure bat. Bai, Britney Spears zalea izan du naiz. Beira guilty pleasure ze moderna. Ja. Britney Spears eta Backstreet Boys izan dian ere gaztetako guilty pleasure. Igual ez hain TikTok. Inorrez da, perfektua. Pelikula bat. Hostia, usturetza zaila da, klaro. Ja, asko guza ez zaitzi. 8 apellidos. Jo, badago bat, oain dela
gutxi berriz ere ikusi detena, eta asko gustatzen zaidana La Vida es Bella, La Vida es Bella. Vale. Baina hori da super llorar. Bai, baina Vale, eske asko gustatzen zait nola erakusten dion mundua ume bati aita batek, oso polita iruditu zitzaidan. Darren Aronofskiren La Vida es Bella. Qué grande, hau da La Vida es Bella. Bai. Amatxo maitea, bale, egingo dugu ordela orain testa. Vale. Nire erantzuna galdera honitzen zen High School Musical. A ber, nik Gris ere esan ezaken, porque Grisen fan amorratu bat naiz. Musikalak gustoko dituzu? Normalean ez, baina batzuk asko gustatzen zaizkit. Bai, osea, Gris gustatzen zait pila bat, asteburu honetan izan naiz Mamma Mia ikusten eta asko gustatu zait, The Book of Mormon orain dela gutxi ikusi eta oso polita izan da, baina ez naiz musikalen kontsumitzaile ohikoa. Qué fuerte. Fuerte. No tanto, A ver, tío, pues... A ver, eskua gora musikalak bai, que fuerte no es, ikusten, osea, zarete gutxieneko baztertu bat, eta hori normala da. Me quedo? Ja bez. Beira, adibidez, gustatu zitzaidan The Book of Mormonen eta Mamma Mian, interpretazioari ematen zitzaion garrantzia, ze normalean musikaletan ahotsari, abestiei eta dantzari ematen zaie garrantzia bat, eta interpretazioari ez, eta nei horrek aktore bezala molestatu ditit. Eta orduan, denak bere mailan ikusten ditudanean, ze koño, horrek mezi du, baina bestela, molestatu dit. Ariana Grande, Wicked pelikula. Ez dut ikusi, ez dut ikusi. Balde, homofoba baldi mazara esan, Bai, super homofoba naiz. Bai, nire emazteak esango dizu oso homofoba naiz. Ez duz ikusi Wicked. Ez dut ikusi. Ez zara zinefila. Galdu dut musika. Hemen dago musika. Jarri dezagun. Bai. Galdu naiz. Pelikula. Disko bat. Disko bat, Janis Janen at 17. Ez dut zautuko, ze aspaldikoa da. Nipa. Yes. Janis Jan at 17, bilatu. Oso ona. Janis? Janis Jan. Bale. Osa, Janis Joplin bezala, baina beste izan batekin. Azterren uste nuen esan bartzen nola Janus Lester eta gaizki dani. Nibe bai, que pena. Claro, asko gustatzen ezkit, Ola Salvadorren azkena brutala da, baita ere. Vale. Musu bat emandik Janus Lesterrentzat. Galdera bat, boiera bezala. Nora esan guzti nuke dela Euskal Herriko boiera? Ola Salvador edo Anari? Wow. Edo Aitziber Garmendia. Bueno, izan daiteke ere, baina... Eski ni uste nuzela Ola Salvador, baina rollo... Nik uste dut Euskal Herriko boiera dela Fermin Muguruza. Zer? Nik uste dut Euskal Herriko boiera dela Fermin Muguruza. Ez dakit zegatxik dauen konversazioa. Oye, txalo bero bat, no? No, se la ha pelao. Ez dakit. Uste badala pixkat generazionala ere, ez? Izan daiteke. Bai, zergatik ez biak. Bai. Bai. Elkarrekin. Bai, biak elkarrekin. Aukeratzea ere. Esala, konsenso. Telesail bat. Telesail bat... Que ya jendeu etxera joan nahi du. Jo, guain dela gutxi ikusi dut, badakit aspaldikoa dela, baina ikusi dut Mad Men eta oso gustora ikusi dut. Beira, Mad Men. Osea, bale. Hori bai dela beste referentzia bat, Before Her Time. Bai, no ubikaz? Bale. Ez dakiz zeri buruzkoa den. Mad Men dia como polizia zarrak, ez traje batzuk. Dia, agentzia publizitario batean lan egiten duten publizistak. Polizia pinta kristona dakate, Zer argazkiren bat ikusi eta erretzen momentua. Bale. Uste 50. hamarkada edo horrela dela. Bale. Nina asko konfunditu da. Virgen la Maria. Gorrotatzen... prest? Ai, letxez, ez, baina bai. Esan. Gorrotatzen duzu norbait. A ber, esan itzake mundu guztiak gorrotu ditugunak, ez? Esan Donald Trump, Putin... Bai, baina hori da pixkat mierdan. Jo, eske gorrotatzen duten norbait esango banu ezaguna da. Hori nahi dugu. Gero jarriko dute pitido bat. Ez dut esan behar. Ez dut esan behar. Ingo ez zarata asko eta zuk esan, bale? Ai, ez da zarata asko, sin más. Bueno, ordan ez du señor esango? Ez, eske ezaguna da, ezagutuko dezute. Hobe. No? Goranek esan nahi du nor gorrotatzen duzu. No, ya está, venga. Venga, jarretuko dugu orduan. Norekin ingo zenuke kolaborazio bat? Antzerkian adibidez? Adibidez, edo, jo que sé, OnlyFansian. Oie bakoitzak? Antzerkian... Jode, ez dakit, Intza Alkainekin adibidez. Grande, bai. Podcasteko laguna etorri Intza Alkaida. Bai. Eta norekin, aloro, Ai, letxez. Eta norekin ez zenuke ingo kolaborazioarekin. Ez doia ondo. A ver,
Ba, ez nuke egingo kolaboraziorik, bakit oso bien queda naizela, oso generikoa da, baina askotan gertatzen da, eta ez nuke egingo kolaboraziorik antzerkia modu kolektiboan ulertzen ez duen edonorekin esan dut. Bakoitza bere gajak eta bere txisteak bakarri salbatu nahi balima ditu eta oso individualista balima da, ez bada puzleko pieza sentitzen, ez dut nahi, eta holako batzuk badaude. Puta travesti de mierda. Horixek dira, aurkitu ditugu. Ai, ama. Gero kamarez kanpo bai, ez? Bai, zorionez, esan ditudan hauek ez dira euskaldunak. Vale. Bos orduan esan dezak. baina... Ez dut ikusiko, cariño, Gero sare sozialak oso peligrosoa. Gero publikoak ez du ikusten podcasta, osake. Literal. Bueno, utziko zaitugu, azkeneko galderarekin. Norekin egingo zenuke borroka la velada del año? Zer da la velada del año? Hau da, youtuber batek antolatzen duen boxeo lehiaketa bat. Orduan, komentatzen ditu beste youtuber, influencer batzuk, hain artean boxeoa egiteko. Orduan, printzipioz, ez da malas, eta izaten da, altuera eta pixu antzekoa daukan pertsona bat, baina guk hauek ez ditugu jarriko. Ja, de hecho, aldatu digau galdera, baina ja. Ja, eski ja, la velada del año ja da zerbait vintage. Osa, gaur egun ja... Egiten da, baina da, bihurtu da gauza como ja, turborrantzio bat orduan. Enuen ezagutzen. Bueno, guk ez dugu ezagutzen Janis Jan, gogoratu indot, vale. Las flores de plástico nunca en mi vida. Norekin egingo zenuko borroka? Osa, hostiak eman bergea? Bai, boxeoa da. Bueno, utzi zaike bakarrik bestiak hostiak ematia zuri. Ba, kasi, hobeto ez, aukeratu behar den horret oso txikia dana, ni baino aulagoa dena. Bai, ume txiki jaio berri bat. Adibide oso erraza. Baino ez da, hori ez da politikoki zuzena. Edo politikoki zuzena edo hostixak. Bata edo bestia. Bale, aukeratu behar dut, ni hostiatu edo nik hostiatu. Edo norbait egon bida zure tamainako, olaintzi arte. Baina eski olaia oso maja da, edo idoia Tia, oso kirola maja egiten gabitza. Hori da, kirola oso sasuntsua. Oso sasuntsua, oso nada bizitza lusatzen da bortixak emotia. Aurren harrapatutako egozein ume txikirekin. Kara, baina ingo luke Aitziberrek edo... Goranek. Zasa ez zu belauniko ringan horrela egiten. Bai, Goranek igual, bai, Goranek. Nola joko luke Goranek? Eski Goranek itu atximurro lehiteu! Gorane gaina da maltratatzaile profesional bat, porque beste personaje batekin ateratzen zen Iker Galartzak egiten zuen andoitzekin, eta zeon denbora guztian atximurriten maltratatu itezun geixoa. Wow. Eta honekin gaurko kapituloa iritsi da bere bukaerara. Inork badu galderarik Aitziber Garmendiarentzat, ziur zuen bizitzan aukera bakarra izango duzu Aitziber Garmendiari galderaren. Mesedez, banan. Beraz, pentsatu ongi, eta... Maitu da denbora. Eskerrik asko programara etortzegatik. Gozada bat izan da aierte ukitzea. Aitziber ukitzea. Bai, orai ezagutzen zaitut gehiago eta más quedo muy bien, oso maja. Más quedo muy bien, que lo sepas. Bai, amenazando. Eta honekin, utziko zaituztegu, mesedez, ez jakin guztiok entzun Flop Kultura Spotifyen, ikusi Aitziber Garmendia, entzun Aierte Alberdi. Edo bestela, homofoboak zarete. Hori da, onartzen ditugu bai propinak, efektiboan bizun bidez dana delakoa, bale? Igor, baduzu hor telefonoa bizuma egiteko. Hori da, sartu telefonuaren kuña. Qué pena, ez da telefonua, baina bueno, berdin da. Eskerrik asko tartzegatik, musu handi bat. Mila esker Tuli, Igor, teknikari guztioi.